Kaixo, bideo honetan azalduko dut zer dan banaketa binomiala. Ia, X aldagai aleatorioa banaketa binomiala jarraitzen du hurrengo baldintzak betetzen baditu. Lehenengo baldintza aldagaia diskretoa izatea. Horrek esan gure dago aldagaia balio osoak hartuko dituela, bai? Gogoratu zer esan gure zauan diskretoa izatea. Aurreko bideoan azaltzen genuen. Eta bigarren baldintza, buruketak bi emaitz posible planteatzea. Arrakasta izatea, eta honen probabilitatea izango litzateke P, eta arrakasta ez izatea, honen probabilitatea izango litzateke Q. Beraz, bi aukera bakarrik baldin badaude, arrakasta eta ez arrakasta, baten probabilitatea P baldin bada, bestea izan beharko da batken P. Orduan, bi baldintza hauek betetzen badira, X aldagaia banaketa binomiala jarraitzen duela esan dezakegu. Eta horrela adierazten da. Non P dan arrakasta izatearen probabilitatea eta N zenbat aldiz errepikatzen dugun esperimentua. X aldagaia banaketa binomiala jarraitzen badu, X arrakasta kopuru konkretu bat lortzearen probabilitatea, hori da, honek esan gure dauena, arrakasta kopuru bat lortzearen probabilitatea formula honen bidez kalkulatu dezakegu. Eta, formula honetan ikusten duzuen bezala kombinatoriako beste formula bat dago, eta hemen jarri dizuet badaezpada gogoratzen ez bazarete zelan kalkulatzen zan hau, hemen duzue, bai, formula. Horrela badakit ez dala ezer ulertzen, baina lasai. Adibide baten bidez ikusiko duzu zein ongi ulertzen da. Venga. Adibide honetan, hurrengoa esaten du. Bi txanpon airera botatzerakoan, zein da aurpegi bat ateratzearen probabilitatea? Hau jadanik egiten badakigu, bai? Aurreko gaian probabilitateko teknika batzuk ikasi genituen, honelako buruketak ebatzi ahal izateko. Beraz, nik hemen egingo nukeena izango litzateke, lehenengo txanpona botatzen dugu, lehenengo txanpona. Ze emaitz posible daude, aurpegi eta gurutze. Bigarren txanpona botatzerakoan, berriro ere, beste bi aukera egongo lirateke, beraz, honelako zuhaitz diagrama bat osatuko genuke. Bakoitzaren probabilitatea erdia, eta erdia, eta orduan hemen ikusi beharko genuke noiz betetzen den aurpegi bat ateratzea. Izango lirateke bi kasu hauek, ezta? Orduan, bi kasu hauen probabilitateak batu beharko genituzke jakiteko zein den aurpegi bat ateratzearen probabilitatea. Bat zati bi, bider bat zati bi, bat zati bi, bider bat zati bi, eta honen batuketa ematen du bi zati lau. Ikusten duzuen bezala, buruketa oso erraza da, oso simplea, oso laburra, honelako egoera batean egin behar duguna da, era honetan ebatzi. Zuhaitz diagrama baten bidez, azkar batean ebatzi egiten dugulako. Ez gara komplikatu behar, formulekin, banaketekin ez ezer. Baina ikus daigun hurrengo adibidea. Ikusten duzuen bezala, buruketa honetan esaten duguna da dadoa 10 aldiz botatzen dugula eta galdera da, zein da zenbakia 2 aldiz ateratzearen probabilitatea. Kasu honetan aztemana zuhaitz diagrama bat egiten, hasi beharko ginateke lehenengo, dadoaren lehenengo emaitz posibleak jartzen, ezta? Dadoa botatzen dugu eta orduan 6 emaitz posible agertu daitezke. Dadoa berriro botatzen badugu, beste 6 emaitz aterako dira, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Baina dadoa berriro ere botatzen dugu, 3. aldi batean, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta hementik ere joan beharko ginateke zuhaitz diagrama hau osatzen beste guzti hauetan, bai? Hementik ere beste 6, ikusten duzuen bezala, buruketa hau luzeegia da. 3 aldiz bakarrik bota dote dadoa, eta geratzen jataz beste 7, ze azkenean 10 aldiz bota behar dut dadoa. Orduan, hau zuhaitz bat diagrama baten bidez askatzea da zoramena. Luzeegia da. Horrela ezin dugu buruketa hau ebatzi. Egingo dugun izango da, aztertu ia gure aldagaia banaketa binomiala bat jarraitzen duen, eta jarraitzen badu banaketa binomiala, formula aplikatu, azkar batean, bilatzen ari garen probabilitatea kalkulatzeko. Orduan, lehenengo pausua, aztertzea banaketa binomiala jarraitzen duen, horretarako bi baldintza bete behar dira. Aldagaia, nolako izan behar da diskretua, ikus daigun aldagaia hau diskretua dan. Zein izango lirateke aldagaiaren balioak kasu honetan, hau da, dadoa botatzeragoaz, beraz, aldagaiak hartzen dituen balioak izango dira 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Zenbaki osoak eta finituak, beraz, aldagaia da
diskretua, lehenengo baldintza bete egiten da. Bigarren baldintza, buruketak bi gertaera planteatzen ditu, arrakasta eta ez arrakasta, bai ez da. Arrakasta izatea, izango litzateke 6 bat ateratzea. 6 zenbakia. Arrakastarik ez izatea, 6 ez ateratzea. Zein da 6 ateratzearen probabilitatea? Bueno, bat zati 6, ez da, dado bat botatzerakoan, 6 bat ateratzearen probabilitatea da bat zati 6. Eta 6 bat ez ateratzearen probabilitatea, bat kenpe, beraz, bost zati 6. Bueno, orduan, argi dago, bi baldintzak bete egiten direla, beraz, X aldagaia banaketa binomiala jarraitzen du, NP-ko banaketa binomiala, non P dan bat zati 6, eta N, lehen esan dugun bezala da, zenbat aldiz errepikatzen dugun esperimentua. Zenbat aldiz botatzen dugu dadoa? 10. Beraz, N da 10. Bai, orduan, guk zer da kalkulatu nahi duguna? Zein da 6 zenbakia bi aldiz ateratzearen probabilitatea? Hau da, zein da arrakasta birritan izatearen probabilitatea? Arrakasta kopurua, lehen esan dugu dala gure formulan, X. Hau da, gu bilatzen ari garena da X berdin bi izatearen probabilitatea. Bai? Bueno, orduan, formula aplikatu beharrik ez dago, bai? Formula jarriko dut hemen behan, badazpadaia gogoratzen esareten, bueno, hemen izan da izuen. Begira, horrela izango litzateke, P ber K bider Q ber N ken K. Bale, orduan izango litzateke. 10 bi bider bat zati 6 ber bi bider bost zati 6 ber 10 ken bi. Bale? Hau egingo dut hemendik, ze badakit hau gogorarazteko atzinduko ditut puntu hauek, ze badakit gogorarazteko arazoak izango dituzuela, batez ere igual baten batek hortik igual kombinatoriaren formulak ez dituelako ikusi iaz, orduan begira. 10 biren kombinazioa kalkulatzen dira era honetan. 10, esklamazio ikurra, bi esklamazioa bider N-ken-K-ren esklamazioa, beraz, 10 ken biren esklamazioa, 8 esklamazioa, bai? Eta zer esan gure dago esklamazioa? Bueno, kalkulagailuan badeko zuen aplikazio hau, Hau kalkulagailuan agertzen da, shift teklari ematen diozu eta hor nonbait egon behar da, bai? Baina, bueno, hemen idatziko dut, hau egiten da horrela. 10 bider, bederatzi, bider 8, bider 6, bider 6, bider 5, bider 4, bider 3, bider 2, bider 1. Bai? Biren esklamazio ikur izango litzateke bi bider bat, eta 8rena izango litzateke 8, bider 6, bider 6, bider 5, bider 4, bider 3, bider 2, bider 1. Haunek guztiak, simplifikatu egiten dira, eta hemen goian geratzen gara 80, eta hemen behan bi, beraz 80 zati bi, 45. Bai, orduan hau izango litzateke 45, bider bat zati 6 ber bi, bider bost ber 8 zati 6 ber 8. Hau kalkulagailuarekin kalkulatzen badozue, ikusiko dozue, ematen duela 0,29. Bueno, aurreko teknika erabiliz oraindik egongo ginateke zuhaitz diagrama hori osatzen, bai? Eta begira zein azkar formularen bidez, kalkulatu dugun bilatzen ari garen probabilitatea. 6 zenbakia bi aldiz ateratzearen probabilitatea. Dadoa 10 aldiz jaurtiz gero, bai? 0,29.